Oiasko disekzioarekin hasiko naiz. Horretarako oiasko izter bat behar dugu, pintzak eta guraizeak. Epidermisarekin hasiko naiz. Hau. Epidermisa ehun epiteliala du. Buelta eman diogu hemen, barruan ikusi dezakegun telatxoak dermisa da. Dermisa ehun konjuntiboa da, zelula fibroblastoa. Hemen ikusten dugun zuri hau gantzeuna da, zelula adipozitoa du. Zuntzezko banda zuri hauek tendoiak dira. Hauek giharra hezurrarekin lotzen dute. Kolageno zuntzez eta fibroblastoez osatuta. Hemen ikusten da nola tendoia hemen behan giharrak hezurrarekin lotzen duen. Hauek lotailuak dira. Hezurrak lotzen dituzte eta ehun konektiboak dira beraz. Hemen ikusten dugu. Hau. Orain giharrak ikustera pasako naiz. Hemen ikusten ditugu lehen aipatu dudanak, nola usondo ikusten da tendoiak giharrari lotuta ezurrera lotzen diren. Hemen. Bueno, hau giharra da, muskuloa, eta giharreuna da. Kasu honetan, giharreun hildaskatua. Hemen ikusten da. Hemen, hezurra ikusten dugu. Hemen. Eta hezurra hezurreunez osatuta dago, eta ehun konektiboa da. Hau hezur muina da, eta hemen ikusten ditugun gorrixka hauek odol basoak dira. Hemen kartilagoa ikusten dugu. Irudi honekin kartilagoa hobeto ikus dezakegu, txuri hau. Eta behan egongo lirateke odol basoak. Hezurreunaren zelula osteozitoa daukagu. Ikusiko dugu berriro. Orduan errepasoa. Epidermisa, dermisa, tendoiak, hezurra, lotailuak, hezur muina, basoekin, odol basoekin, kartilagoa, gantzeguna eta giharra, giharreuna. Honekin bukatu dut oiasko disekzioa.